berriro ere Nafarroa aintzindaria izan da gaio honetan. Nafarrako datuak edukitzen, badakigu, estrapolatzen dugu eta badakigu estatu osoan zenbat izango diren. Gu eskatu genuenean lehenbiziko epeko datuak izan ziren 1000 eta piko, orain badakigu denboraldi osoan 1000 eta piko izan dira eta horregatik ziurtatu aldugu estatu osoan 100.000 baino gehiago badirela. Hori dudarik gabe. Lotxagarria da, bueno, PSOEren aldaketa, PSOE heldu bete bere hitza. Duela gutxi konstituzionalista famatu bat, bere rollo esaten zuen, hau dela una aberración jurídica esaten zuen, eta nik uste dut, bueno, badara mazkigu, 15 urte borrokan, baina bide honean gaude. Orain da, edozein agenda politikoan, ba, gaia hemen dago, eta bueno, egin behar duguna da, ba, muskildakoak, otsagabiakoak egiten duten bezala. Jarraitu, borrokatu, jakinik arrazoia badugula. Ez bakarrik gizarte laikoa, gaur oso bitxia da, nola, kristau asko, gehiago eta gehiago etortzen dira onera, gurekin egotera, eta gainera eskatzen dute Jesukristoren mezua ez zela horrela.